Vale. Bueno, gaur ere Bilbo hiria irratian eta Bilbo Kuriolan hauteskundetako jarraipena egiteko gaude. Gaurkoan EAJko zerrendaburua dugu gurean, Juan Mari Aburto. Aburtok 8 urte egin ditu Bilboko alkatetzan eta beste 4 egiteko aurkeztu du bere burua. Promesak egitea baizik eta konpromisoak hartzea gustatzen zaiola dio bilbotarrak. Egunon, Juan Mari. Egunon, bai, alaxe da. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuen gonbidapenagatik. Lehenik eta behin, zelan daramazu kanpaina? Txanpan zabiltzate? Bueno, azkenean, kanpaina gogorra da, guretzako, ekitaldi asko daude, egunero, eta neure kasuan gainera, udalaren kudeaketagaz jarraitu itxen dugu, ezta? Alkateanaz eta alkate izateko hautagaia, baina ezin dute alkatea albo batera utzi, eta, horrexegatik da, guretzako nahiko intensoa esango nuke, baina hori esango nuke gauzak nahiko ondo doazela. Esan bezala 8 urte daramazu Bilboko alkatetzan, legealdiaren balorazioa txikia egitea eskatuko dizugu? Ekin nola ikusi oso? Beitu, agintaldi hau izan da oso gogorra. Oso gogorra gizarte osoarentzako, baina erakundentzako baita ere esango nuke. Pandemia eduki dugu, izugarrizko kalteak, kalte pertsonalak baita ere, eta nire ikuspun pertsonala baita ere, esan dezaket gogorra izan dela, bakuntza bi, eduki dut data 20an beste 21 eta, nahiko gogorra izan da, baina ez gara gelditu. Proiektu guztiak aurrera eroan ditugu, eta eguneroko udalaren kudeaketa baita ere. Así que positibotzat ikusiko nuke. Eta gero ezan beharra dago eta eskertzekoa da egin dugun lankidetza elkarlana partidu guztiekin. Nik uste dut azkenean Bilboko udalaren ezaugarri bat momentu honetan kolaborazioa dela, eta nire asmoa izango da alaxe jarraitzea. Esango zenuke zeozer geratu dela egin gabe? Egin gabe enuke esango, karo, esaten badut, behar diren igogailu guztiak ja eginda dauzela, ez genuke edukiko programa berri bat, ezta? Baina geure programan eroaten genituen proiektu guztiak edo planteamendu guztiak aurrera eroan ditugu. Geure hitza bete egin dugu, eta horrezatik nik beti diot, ez ditu dela promesak egiten, baizik eta konprometitzen naz pertsonalki proiektuak aurrera eroateko, eta batez ere Bilbo aurrera eroateko. Azken aldian hirian gobernatzeko PSrekin egin duzue, errepikatuko zenuke edo beste aukerarik ireki daiteke? Geure kasuan hori alderdiaren eskuetan utzi behar diegu. Lehenik eta behin kontutan hartu behar ditugu zeintzuk izango diren emaitzak, eta hori domekan gauean ikusiko dugu, ezta? Baina niretzako behintzat paktuaren balorazioa egiten badut, esan behar dut ondo ikusi dudala. Nik uste dut egonkortasuna lortu dugu Bilboko udaletzean, eta hor dagoen aukera ikusi behar da. Baina hori esan da, neure asmoa izango da beti kolaborazioa, lehen aipatu dudan bezala. Kolaborazioa partidu guztiekin, akordioak lortzeko, akordioak gero eta zabalagoak lortzeko. Lehenik eta behin elkarrizketarekin hasteko, euskararen arloak asko kezkatzen gaitu komunikabideei, adibidez guri batez ere. Horren inguruan bi erronka identifikatu ditu alderdi jeltzaleak, datorren legealdiari begira, adibidez hirian euskaren erabilera soziala bultzatzea, eta euskararen erabilera sustatzea gehien bat udalaren barruko komunikazioan bebai. Bi erronko handiak dira, ez dakit zeintzuk izango diren horretarako aurrera eman dituzuen neurriak.
Bai, begirada bi horiek planteatzen ditugu. Bata da barrura begira, geure hizkuntza, geure laneko hizkuntza euskara izateko, gero eta gehiago euskara erabiltzeko gure artean, eta momentu honetan badaukagu egoera nahiko polita hori eitzeko, ze zinegotzi gehienak euskaldunak dira, eta hori ez da beti gertatu Bilboko udaletzean. Horrexegatik planteatzen dugu euskera gure hizkuntza izatea eta arreta emateko hiritarroi baita ere arreta hori beti gaitasuna eukitzeko euskaraz emateko behar den arreta hori. Eta gero kanpora begira. Azkenean, momentu honetan esan dezakegu ezagutzaren aldetik euskararen egoera nik esango nuke nahiko ona dela. Baina erabilpenera jotzen badugu egoera ez da hain ona. Eta horrexegatik bultzatu behar dugu euskararen erabilpena. Eta zelan egin hori? Guk planteatzen dugu laguntzak. Laguntzak matrikulak egiteko, euskarak ikasteko. Planteatzen ditugu baita ere laguntzak merkataritza arloan euskara sustatzeko. Planteatzen ditugu baita ere guraso elkarteen arloan baita ere laguntzak emateko euskaraz ikasteko. Eta gero hainbeste programa desberdinak aisialdian, kiroledetan eta euskaraz mintzatzeko. Azkenean daukagun erronka da ezagutzatik erabilpenera. Laguntzak aipatu duzu, laguntzak diru laguntzei egiten diozu referentzia, adibidez, uste duzu elkartek behar dutela diru laguntzak gehiago? Nik uste dut alde batetik behar duten laguntza gehiago dire hiritarrak. Hiritarrek behar dute laguntza gehiago euskaraz ikasteko. Eta gero, guk kontutan hartu behar dugu Bilbon dauzen hainbeste eragile eta planteamentuak egiten dutenean euskararen alde geure proposamena da beti egotea planteamentu horretan, hor dago korrika, hor dago hainbeste planteamentu desberdinak eta nahiko genuke planteamentu horietan izatea. Eta udal barruko funtzionamenduari dagokionez nola bultzatuko? Gure planteamendua beste plan berri bat eitzea, eta alden neurrian funtzionaro gehienek plangintza horretan sartzea. Zertan datza plan berri horre? Alde batetik sortu talde arlo desberdinetan, area desberdinetan, area bakoitzan taldeak sortu euskararen erabilpenari behar den bultzada emoteko. Eta beraien artean euskaraz egiteko, eta onda bezalak, tanta bat jausten zenean, gero zabaldu egiten da hori, ezta? Horixe edo alaxe gureko neuke lan eitzea. Euskara batzorde indartzeko beharra ikusi zue bai, zein funtzio gehiago izango ditu? Alde batetik beti diagnostikoak egitea, zelan gauden, zeintzuk diren momentu bakoitzan dauzkagun erronkak edo planteamentuak, eta diagnostiko egin ondoren planteamentu berriak jartzea edo martzan jartzea. Zuek esan duzue Bilbo eta Bizkai elebiduraren alde egingo duzuela, baina gure hizkuntza gutxitua izanik, gure herrian ez dalako asko hitz egiten edo guk nahi dugun bezain beste hitz egiten, hizkuntza hegemonikoaren parean txiki eta zapaldua gera daitekela uste duzu edo? Nik enuke hori pentsatu nahi. Daukagun egoera momentu honetan atzera begiratu egiten badu, egoera hobeagoan gaude momentu honetan. Baina egin dugun bidea ez da nahikoan. Aurrean daukagun bidea luzeagoa da. Eta niri gustatuko litzaidake benetan altxorra izatea euskara guztiontzako. Eta hori ez da esan, nik ez enau euskararen kontra, hori esaten baduzu,
horrek eduki behar du ondorioak, eduki behar ditu ondorioak. Eta denok esaten dudanean, nahiko nuke esatea, partidu guztiek bultzatu behar dugu euskera. Eta bultzatu behar ditugu euskararen alde dauzen ekimenak. Bestalde, azken urteotako turismoaren gorakadarekin batera, auzotaren kezkek ere gora egin dute, turismoaren ereduagatik batik bat. Ez dakit turismoaren gorakadak kezkara egiten dizuen, edo nola ikusten dozue gora hori? Bueno, 30 urte atzera bagoaz, ez zegoen momentu hartan, araz hori inor, ez etorren Bilbora egun batzuk pasatzera, inor. Torten ziren pertsona batzuk, igual Banko Bilbaora lan itxera, edo Altos Hornos de Bizkaia lan itxera, baina familiagaz egun batzuk pasatzera hori ez zan gertatzen. Momentu honetan hori gertatzen da. Nik beti diot, egunero, neure lehen begirada da, bilbotarron behar izanei. Eta behar izan horiei erantzun egokia ematea. Hori da, geure eguneroko lehen lana, lehen begirada. Baina momentu honetan beste aukera bat daukagu. Begirada luzeagoa eukidezako, nazioarteko begirada. Momentu honetan Bilbo hiri erakargarria da. Eta horrek esan nahi du, pertsona leku guztietatik nahi dutela Bilbora etortzea oporretan, ezta? Eta geure barne produktu ordinan horrek suposatzen du 7,5. Horrek esan nahi du turismo horren atzean badauela garapen ekonomikoa eta badago baita ere enplegua. Eta beste alde batetik beti esaten dugu geure ekonomia, tokiko ekonomia, merkataritza, ostalaritza, importantea dela Bilbon. Eta nik esango nuke oso importantea. Sektore horientzako turismoa oso berezia eta oso importantea da. Horrek esan da, guk nahi dugun turismoa izan behar da turismo jasangarria. Hori duda barik. Eta zeintzuk diren dauzkagun atributuak turismo hori erakartzeko. Bari esango nuke nuk, alde batetik geure gastronomia eta beste alde batetik geure kultura. Horrexegatik diogu geure turismoa ez dala, errespetu oso esan da, ez dala benidorkoa bezala, ezta? Eta zein gaude egoera larrian, nik ez nuke hori esango. Nik uste dut egoera honean gaudela momentu honetan. Etorkizunera begira, ikusiko dugu. Momentu honetan, hor debatetan egon da tasa turistikoa. Eneko Goiak planteatzen du Donostian. Nik Eneko Goiagaz asko egin dut berba honi buruz, eta berak esaten du Bilboko egoera desberdina da. Lasaitasun osoz egin behar dugu debate hori. Geure egoera ez da Donostia dagoen egoera bezala, edo Balearesen dagoen egoera bezala. Horrexegatik momentu honetan nik ez dut planteatzen tasa turistiko hori. Etorkizunera begira, egingo dugu hausnarketa eta ikusiko dugu. Aipatu duzu turismo, nazioarteko turismoa, turismo jasangarria, baina gaur egun Aldezarreko elkarteek kezkatu dira pisu turistikoen aurrean, eta pisu turistiko horiek dakartzaten turismoaren aurrean. Arozek ikusten duzue horren inguruan? Argi eta garbi esan behar dugu piso turistiko horiek kontrolpean egon behar direla. Eta guk planteatu genuen, eta geure erabakia izan zen, planteatu genuen araudia piso turistikoentzako oso gogorra zen. Hain gogorra zen, ze tribunaletara eroan joan ginen, eta azkenean irabazi genuen pleito hori. Eta zein da daukagun egoera? Bilbon piso turistikoak bakarrik daukate aukera bat. Eta da, lehenengo, atari bakoitzan, lehenengo pisuan izatea. Eta alde zaharrean bada, bakarrik atari bakoitzean, pisu bat bakarrik. Hori da daukagun araudia momentu honetan Bilbon. Nik uste dut araudi gogorra dela, eta hori mantendu behar du. Eta, eskatuko nuke, behar den kontrola eitzea, eta horrexegatik eskatzen diegu gobernuari, Eusko Jaurlaritzari, kontrol hori egitea, eta gube udaletik sakondu edo indartu behar dugu kontrol hori, dagoen pisu guztiak kontrolpean eta
araudi barruan izateko. Kontrolpean daudela eta, bueno, aplikatu dituzuen restrikzioak edo gogorrak direla aipatu duzu, baina halere, zazpikaletako auzotarrek kesatzen dira gero eta pisu gutxiago daudela alokatzeko eta alde zarretik joan behar direla. Ez dakit nola ikusten dozun hori, eta pisu horiek geratzen diren pisuak nahiko garestiak direla. Nik ez nuke esango jendea alde egin behar duela alde zaharretik arazo horrengatik. Ez nuke hori esango. Ze datuak, dauzkagun datuak, ez dute hori esaten, ez dute hori aipatzen. Alde zaharra zaindu behar dugu, duda barik. Nik uste dut gure altxorren bat dala. Eta zaindu behar dugu, lehenik eta behin, han bizi diren hiritarrok zaintzeko. Baina baita ere gure nortasuna, gure historioa adierazteko. Hor daukagu momentu honetan proiektu neutzako nahiko polita da Euskal Museoaren ampliazioa. Euskal Museoaren ampliazioa segaitxik gure nortasuna erakutsi nahi dugulako mundu osora. Eta orain arte geneukan museoa zeo zer falta zitzaion, ez da? Museo hori horsegatik planteatzen dugu proiektu berri hori. Baina nik enuke esango jendea alde egiten dutela alde zarretik pisu turistikoengatik. Bestalde, ekitaldi handiek turismo berri bat erakartzen dute hirira eta enplegua ere sortzen dute. Baina enplegu horiek nolakoak diren aztertu duzue? Bueno, badakigu iragana begiratzen badugu, badakigu kasu batzuetan, batean, zango nuke, Bilbao BBK Lifeen inguruan, orain dela uste dut 2 urte, egon zirela arazoak lan baldintzekin. Eta gu horren kontra gaude, nola ez, guk nahi dugun lan baldintzak, duintasun lan baldintzak izan behar dira. Baina kontutan hartu behar dugu, ez dala bakarrik zuzenean sortzen diren lanpostuak, adibidez, kasu horretan Kobetasen inguruan. Kontutan hartu behar dugu, turista horiek baita ere etortzen dira kontzertuak entzutera, baina baita ere geure merkataritzan erostera, gure ostalaritzan jatera, gure hoteletan egotea. Eta horbe sortzen dira lanpostuak, eta lanpostu horiek duinak izan behar dira. Horsegatik, alde biak kontutan hartu, baina nola ez, beti duintasun lan baldintzen alde. Turismoak eragiten duen etxe bizitzen garestizazio horrekin lotuta, etxe bizitzen egoerari erreparatuz, alokairuen prezioak altuak dira Bilbon. Eusko Jaurlaritzaren arabera, 700 euroko media dago orain Bilbon, baina realitatea dino Bilboko pisuak askoz be garestiagoak direla. Gai honi dagokionez zein da zuen ikuspuntua? Baitu, nik seme bi ditut, eta nagusia alokairu etxe batean bizi da, eta etxebiden apuntatuta dago, baina oraindik ez du lortu etxebidetik aukeraren bat. Eta, badakit beraentzako nahiko gogorra dala presio hori ordaintzea. Así que ondo ezagutzen dut zeintzuk diren gure gazteen zailtasunak etxe bizitza lortzeko. Zer egin behar du arlo horretan? Lehenik eta behin udaletik eta erakunde guztietatik eduki behar dugun etxe bizitzaren alde politika bakarra izan behar da alokairuarena. Hori argi eta garbi esan behar dugu. Orain arte ez da holantze izan, baina hori argi eta garbi esan behar dugu. Beste alde batetik gerota etxe bizitza gehiago eraikitzea. Eta beste alde batetik lurzoruaren kudeaketan kontutan hartu erakundeetatik lurzoruaren prezioa ez eukitzeko izugarrizko inpaktua etxe bizitzaren prezioetan.
Beste alde batetik kontutan hartu behar dugu, Bilbon daukagu etxe bizitza publikoen ratioa estatukoa onena dala. Orain arte gauzak nahiko ondo egin ditugu. Egin behar dire gauza gehiago? Bai, nola ez. Horrezegatik gu legeak egon baino lehen, Boluetako garapenean, edo baita ere zorrotzaurrekoa, edo baita ere basurtokoa, hor jarri genuen etxe bizitzen, publiko etxe bizitzen alde euneko berrogeia izan behar ziren babes publikoko etxe bizitzak. Eta legea hori egin ondoren argitaratu zen, legeak dio euneko berrogeia esan behar direla. Osea, legearen aurretik guazela. Baina ez da nahikoa. Horrexegatik momentu honetan baita ere, eraikitzen ari gara Bilbon 283 erdeaz esaten da hadas, alojamientos dotacionales, gazteentzako. Eta niri gustatuko litzaidake martxan jartzea programa bat, momentu honetan etxe bizitza hutsak dauz, 500.000 inguruko etxe bizitzak dauz, biztanle barik, eta gustatuko litzaidake etxe bizitza horiek mugitzea. Mugitzea nola? Programa bat jarri behar dugu martxan, jabeari bermatzeko errenta ordaintzea, eta baita ere alokatzeko, etxe hori alokatzeko presio asekible jartzea, presio errestatzeko aukera hori gure gazteentzako. Horiek izango dire momentu honetan dauzkagun planteamenduak, baina kontutan hartu behar dugu etxe bizitza lortzeko tresnarik onena dala enplegu duina eta soldata duinak. Zuk esan dozu 500.000 etxe bizitza daudela libre. Bai, momentu honetan datuak alaxe dira, bai. Vale, baina gaur egun Bilbon 13.000 pertsona ditugu alokairu bila. Ez dut uste, hori baino gehiago dira, nik uste dut 17.000 direla. Zuk uste duzu etxe bizitza libre horiek gehiago dira etxe bizitza alokairu eskatzen duten pertsonak baino? Eta hala bada, nolatan konponduko duzu hori? Horrezagatik beti diogu, etxe bizitzen politikoa ez da magia bezala. Ni argi eta garbi esan behar dut. Etxe bizitzaren asuntua ez du egukiko irtenbidea datorren urtean. Epe luzea behar dugu. Eta epe luzea horretan behar dugu baita ere adostasunak lortzea. Adostasunak lortzea partidu guztien artean. Horiek dira tresna behar diren tresnak arazo hori konpontzeko. Kontuz etxe bizitza libreekin, 5.000 dauz momentu honetan Bilbon. Ezin dugu okupatu denak, ze hori egiten badugu presioan izugarrizko tentzioa sortuko da. Horregatik beti egon behar dira etxe bizitza libreak. Ez demanda eta ofertaren artean ez badugu lortzen oreka bat, izugarrizko presioetan izugarrizko egoera eukiko dugu. Zuk aipatu zu presioak garestitzen ari direla edo garestiak direla, gainera programen diru laguntzak jasotzeko baldintzak betetzea zaila da gazteontzat. Izan ere, etxe bizitzaren hileko rentak ezin du 800 eurokoa baino garestiagoa izan diru laguntzak jasotzeko. Halan dabe, errealitatera gerturatzen bagara ez dugu 800 euroko baino gutxiagoko pisurik aurkituko. Orduan, zein da zuen proposamena hori konpontzeko? Bueno, Bilbo, enuk esango handia deniz ez da hain handia, baina auzo desberdinetan edo auzo bakoitzan bai lor dezakegu hori baino presio merkeagoak. Hori ezagutzen dut egoera eta badakit nola, baina egia da presioak garestiago. Naiz eta
Bilbon euki dugun prezioen igoera 2016tik orain arte, izan da estatu mailan iaia basuena. Iaia basuena. Hori esan da, aztertu behar dute, ze ez da geure eskumena, gobernuaren eskumena da diru laguntza horiek emoteko, eta nik ikusten dut momentu honetan bi diru laguntzak dauzela, alde batetik pisua alokatzeko, eta beste alde batetik jarri da, eta nik uste dut datorren urtean martxan egongo dela, emanzipazioaren laguntza baitaren, eta laguntza bi hori kompatibleak dira. Hori ondo egiten bada, nik uste dut izugarrizko laguntza izango dela gure gazteentzako. Baina beti kontutan hartuz ez dugula konpontzeko arazoa datorren urtean bertan. Epe luzea behar dugu. Epe luzerako aldaketa egin nahi dituzu. Aipatu oso estatu mailan preziorik basuenak hemen daudela. Igoera, presioen igoera. Vale. Baina adibidez, nire kasuan ni Barreko landakoa naz, eta harinaz pisua bilatzen, eta ez dut aurkitu 900 eurotik berako pisurik. Aurkitu dugu bat, Santutxun, 900 euroen truke alokatzeko. Aldiz, oindala 2 urte, egon nintzen bizitzen Gasteizen, eta bertan, Gasteizeko Aldezarrean, Aldezarretik gertu, aurkitu gendun pisu bat, 750 euroen truke. Orduan, pisu horiek Bilbon ez dira aurkitzen. Ez dira aurkitzen ez da auzoetan, ez da hirian bertan abandotik gutxi hau. Ez dakit nola ikusten duzuen egoera, zenik behin da berri zentzuten dut hori, prezioak nahiko basuak direla edo gazteak emantzipatu aldirela, baina hori ez da egia gero realitatera hurbilduz. Nik ez dut esan prezioak basuak direla, nik esan dodana da prezioen igoera ez da izan altuera. Igoera. Horrek esan nahi du, prezioak basuak badira, eta igoera altua ez badago, egoera ona. Baina prezio altuak badira, naiz eta igoera ez izan hain altua, egoera ez da hain ona. Baina hori da, errealitatea. Nik ez dizut zuri ezango zein den egoera, baina nik ezagutzen dut, eta nik deustun bizi naz, eta Arangoitira bazoaz, segurazki, aurki dezakezu, pisuen bat. Baina hori ez da asuntua, zuk ezagutzen duzu egoera, eta nik ez nuke nahi horren kontra joatea. Gazteizeko egoera eta Bilboko egoera desberdinak dira. Gasteizen gobernuak egin du ez dakiz zenbat babes publiko etxe bizitzak. Gasteiz oso handia da, eta lurzoruak, esango nuke iaia sobran dauzela. Bilboko egoera ez da olakoa. Horrezegatik esaten dugu beharrezkoak direla etxe bizitzak gehiago. Eta gero hori esaten dugunean partidu askok jartzen dira horren kontra. Horrezegatik behar dugu 5.000 etxe bizitza Zorrotzaurren, horrezegatik behar dugu 600 etxe bizitza Olabeagan, horrezegatik behar ditugu 1000 etxe bizitza Abandoko geltokian, horrezegatik aprobetxatu behar ditugu momentu honetan dauzkagun lurzoruak edo proiektuak etxe bizitza gehiago, gero eta gehiago edukitzeko. Egoera auzoetara hurbilduz, auzo guztiek sentitu behar dute Bilbonen parte, hiri orekatua behar dugu. Horiek dira zure hitzak. Orduan, hori erreparatuz, auzoetarako zeintzuk dira urrengo 4 urteetarako hartzen duzuen konpromisoa, auzoak hobetzeko edo. Baitu, lehenik eta behin argi eta garbi esan behar dugu guretzako Bilboren proiekturik onena auzoak direla. Gero etorriko da Zorrozaurre, Turra, Abandoko geltokia eta Arte Ederretako Museoen ampliazioa, lehenik eta behin auzoak. Eta auzoetan behar dugu bizikalitatea. Auzoetan behar ditugu zerbitzu publiko guztiak izatea. Eta auzoak sentitu behar dira Bilbo kohesionatu eta modernoa den partea. Zeintzuk dira geure proposamenak? Adibidez, irisgarritasunegaz jarraitzea.
nik udaletxera heldu nintzanean, Bilbon zeuden 20 igogailu. Momentu honetan dauz 64. Eta gure planteamentua da, etorkizuna begira, 80 inguruan izatea. Hora gertuko dira. Tazukoak, Masustegin igogailu bat egitea ez da erreza, egingo dugu. Eta hori kontutan hartu behar dugu, baina ez da nahikoan, gu gero eta gehiago nahi dugu. Horregatik baita ere, egoteko guneak sortu behar dugu. Hor daukat baita, proiektu neutzako oso polita dena, Uretamendin auzokoekin komentatuz gero, geure programan doa. Inguru berri bat sortzea, auzokoek han festak egiteko, auzokoek han izateko, eta gero baita ere, auzo guztietan, jolasak umeentzako, azkenean gauza asko egin ditugu, baina gauza asko daukagu egiteko. Eta gero, auzokide plan horretan, orain arte, agindaldi bakoitzan geneukan 58 milioi inbertitzeko. Geure planteamentua da, datorren agindaldira begira, 56 milioi jartzea. Auzoetan, herritartasun hori bultzatzen duten ekintzek, adibidez jaiek, jaiak presente dira auzoetan, eta Bilboko kasuan hiritartasuna ere bultzatzen dute jaiek. Alan dabe, jasotako azken informazioen arabera, Gipuzkoan adibidez, Gipuzkoako udalak, txosnetan Ticket Buy programa bete desaten eskatu dute, horrela txosnek deklaratu beharko lukete jasotako dirua. Zer iritzi duzu horren inguruan? Bilbora ekartzea hor ikusten duzu edo horrelako antzekorik? Bueno, ez da galdera erraza. Guk oso harro sentitzen gara daukagun aste nagusiagaz. Eta baita ere, esango nuke daukagun Bilbo konpartzekin elkarlana eta kolaborazioa. Gero beste alde batetik, auzo iaia guztietan, ez dire diru laguntza handiak, baina badauzkagu diru laguntza txikiek holako festak egiteko. Eta badakigu txosnak direla tresna nagusia beraientzako finantzak eta lortzeko. Horregatik begiratu behar dugu. Nola ez, alkate modua ez nintzateke egongo batikete horren kontra, nik uste dut da bakoitzaren kudeaketa gardena izan behar dela eta pausuak eman behar ditugula arlo horretan. Baina pausu horiek emateko nik uste dut elkarlana behar dela. Adibidez, aipatu oso aste nagusia, Bilboko konpartsak, baina Ticket Buy horren aplikazioa zer nolako eragina izango luke auzoetako jaietan? Eragin negatiboa da positiboa? Positiboa, horrek suposatzen du gardentasuna dagoela, alde horretatik positiboa. Beste alde batetik, eta horrezagatik dinot, elkarlana edo elkarlan bidez egin behar ditugula edo hartu behar ditugula aurrera pausu horiek, ondorio txarrak ez edukitzeko. Baina gardentasun ibilbide horretak joan behar dugu danok. Orduan gardentasun horren bila ez dozu alde batera usten Ticket Buy edo horren antzeko zer aplikatzea? Baina beti elkar lan bidez. Orain erakutsiko izkizut elkarte eginako 4 galdera. Ez dire esango horrezak, Ez dut uste. Así que zuk lasai hartuz, ikusi bideoak eta erantzun motzak eta listo. Ondo. Etan, erosketak egitera. Elkarrizketarekin amaitzeko, egin duzitu azkenengo galdera ja. Zer esango zenioke, oraindik botoa erabakita ez duen iretar bati, zergatik bozkatu Juan Mari Aburto? Juan Mari Aburto naz, Eusko Alderdi Jeltzalearen hautagaia Bilboko alkatea izateko eta alkatea momentu honetan. Niri gustatuko litzaidake alkatea izaten jarraitzea, proiektuak dauzkadalako, Bilbora etorkizunera begiratzeko eta Bilboko eraldaketagaz jarraitzeko.
nire hiru lehentasunak argi dauz, pertsona guztiak, inork atzean utzi barik, auzo guztiek baita ere parte izan dezaten Bilbo kohesionatu eta modernu honen parte. Eta beste alde batetik hau dana posible egiteko behar dugun garapen ekonomikoa eta kalitatezko enplegua lortzea. Badakizue nola naizen, pertsona hurbila, pertsona bilbokoa, deustukoa, eta badakizue dana emongo dudala bilbotarron behar izanei erantzun egokia emateko. Eta neure ondoan daukat izugarrizko talde bat, talde prestatua, talde konprometitua eta talde zintzoa Bilbo aurrera eroateko. Nahi baduzu Bilbo etorkizunera begira jarrai desan, botoa eman Juan Mari Aburtori, botoa eman Eusko Alderdi Jeltzaleari. Eskerrik asko, Juan Mari, abizan da dana. Bueno, eskerrik asko zuoi, benetan.